Gaur aurkeztu dugu industria politikaren proposamena eta ondorengo irakurketan oinarritzen gara. Batetik, atzean utzi behar dugu orain arte ekarri gaituen garapen eredua edo garapen eredu horren hainbat ezaugarri. Bagoaz ekonomia zirkular baterantz, bagoaz ekonomia deskarbonizatu baterantz, bagoaz ekonomia digital baterantz eta askoz birbanatzaileagoa izan beharko den ekonomia baterantz. Eta hori guztia krisi klimatikoaren testuinguru historikoan. Beraz, orain arte indarrean egon den garapen eredu bat atzean usteko momentuan gaude eta hortaz oso kostientea izan behar gara. Bestetik, behar dugu industria politika sendo bat, azkenen urteetan existitu ez dena. Izan ere, badago euskal ekonomiaren tertziarizazioaren arriskua, badago euskal eremu ere ehundura ehun produktibo industrialaren deserrotzearen arrisku bat. Eta beraz, behar dugu industria politika sendo bat, proaktibo bat, sektore publikoaren lidergoa izango duena. Eta ondorengo ezaugarriak ditu guk proposatzen dugun industria politikak. Batetik, sendotu indartu behar dugu enpresa ertain handien posizionamentua eta horri begirako proposamenak egin ditugu. Bigarren, indartu behar dugu enpresa txiki ertainen posizionamentua eta horri begirako proposamenak egin ditugu. Hirugarren, lan harreman esparru propio bat behar dugu gure ezaugarri sozioekonomikoen araberakoa. Laugarren, ikerketan, berrikuntzan, teknologian inbertitu behar da orain arte egin dena baino gehiago eta modu sendoagoan. Eta azkenik, behar dugu gure sistema finantzieroa artikulatu, gure gaitasun muskulo finantzieroa martxan jarri benetan industria politika eskuartzaile bat eta sendo bat, proaktibo bat egin dadin datozen urteetan.